Ez jatzu lagundu bez, rekonocimiento minimo bat? Ez etaiko erakoa. Amari ere inoiz, eta... Inoiz. 75... Edo 80 bitartez. Franco ila Laizter... Herriko eurekin taldekideak izeneikoak mesa batera deitu diguten da joan ginen, baina ziren, Zornotzako eurekin kartzelan egoneiko jentie eta horako... Hortik aparte, ez. Baina agintarizek eta... Agintarizek... Gehien mogidu zuena, edo nik uste dut gehienetatik mogidu zuena zen, Andra hori Iseba kartzelatik etorri eta gero beretxera joan zena, hori gehien bat egin zen, Teresa Bardesi, hori Brigidat kartzelatik etorri eta esauen, antzadenez, elkar mina edo sortu zuten Saturnaranen, eta gero esan zuen, beraiekin bera gustura dago zela, eta hori 15 egun edo joan zela berarekin. Eta hori izan zen ikuste dut buru mesa hori egitek. Baina hori egiten bat zegoen antolatuta, kartzelan egon daiko jentiekin edo partiduen mogidu ziren jentiekin, eta mesa bat Zorrontzako parrokietxen egiten, eta besterik inoiz, ez. Boto eskatzen dut. Eta karamelo.